Ongi etorri baserri newsera, ezagutu ditzagun gaurko albiste nagusia. Frontaren arrakastaren ondoren, zirujau batek Lucia eta Urki fitxatu ditu ebakuntzetan laguntzeko. Zirkuntzesioak egiteko leuntasuna erakutsi omen du bikote urdinak. Telmok taldekideak jipoituko ditu behingoz nominazioa lortzeko. Aurpegian ostikoak ematea ez zait guztiz ongi iruditzen, baina beste aukera bat emango diot, baieztatu duen izek. Auzolan probaren ondoren, Bilboko eraikinaren beko bizilagunak kexatu egin dira. Siesta orduan korrika ibiltzea, bale, baina ingudea gehiegizko iruditzen zaie. Aitziberrek eta Unaik kaleratuak izan nahi zuten eta nahita galdu dute. Haien ilobaren bataioa ez zuten inolaz ere galdu nahi. Diputatuen kongresuak baserritaren batzarraren formatua kopiatuko du aurrerantzean. Hauteskundeetan, aizkorak erabiltzea ez da baztertzen. Luciak nominazioa askatuko du baztertuen kortan gaua pasatzeko. Donostiko alokairuen prezioak ikusita, independizatzeko aukera bakarra dela uste du. Desafio proban ez ziren sokak erabili, nahaztutako aurikularrak baizik. Unaek eta Nekok ez dute emaitza onartu, haien aurikularrak Renfekoak zirelako. Norena da esku hau? Nork joko du joarea? Baserri newsen lehiakide guztien eskuak aztertu ditugu eta erantzuna aurkitu dugu. Eta joarea, jo duen lehiakidearen izena da Goikoren txakurra! Eta bai, esklusiba honekin amaituko dugu. Ondo izan eta gogoratu, kalean 8, baserrian 8.